Idearten gradu bat diseinu grafikoan edo gradu bat barne diseinuan ikasi nahi baldin baduzu, urrats batzuk jarraitu beharko dituzu. Bideo honetan ikusiko dugu zeintzuk diren urrats horiek. Gure web orrian sartzen bazara, idearte.eusen hezkuntza eskaintza atalean gradu ikasketen egitura eta edukiak aurkituko dituzu. Gure eskaintza barne diseinuko gradua eta diseinu grafikoko gradua dira. Espezialitate biak A ereduan eta D ereduan eskaintzen dira. Ikasketen zehar, hainbat irakasgai ingelesez ikasteko aukera ere badago. Graduetako iraupena 4 urtetakoa da eta azkenengo urtean praktikak enpresetan burutzen dira. Erasmus programari esker, gainera, aukera ezberdinak dituzu, bai ikasketen zati bat burutzeko atzerrian edo praktikak egiteko atzerrian. Eta titulua eskuratu ondoren, beste praktika batzuk ere egin ahal izango dituzu atzerrian Erasmus programaren bitartez. Idearteko web orrira itzuliz, matrikula menupean sarbidea egiteko eskakizuna atala dago. Orain ikusiko dugu nortzuk egin behar duten sarbide proba eta nortzuk ez. Arte plastiko eta diseinuko irakaskuntzetako goi mailako teknikariaren tituloa baldin badaukazu, ez duzu sarbide froga egin behar. Baina, zerrenda honetan agertzen den titulo bat baldin badaukazu, derrigorrez sarbide froga egin behar duzu. Orokorrean esan da, batxilergo bat baldin badaukazu, edozein espezialitatekoa sarbide froga egin behar duzu. Gogoratu, prozesu bi burutu behar dituzula. Alde batetik, sarbide frogarena eta bestetik onarpen eskaera. Prozesu biak independienteak dira eta biak burutu behar dira. Sarbide proban izena emateko, onarpena eskatzeko eta amaieran matrikula burutzeko epe batzu daude. Epe guzti horiek zerrendatuta dauzkagu gure web orrian eta aktibatuz joango dira data heldu ahala. Gogoratu baita ere, tramitazio guztiak ikasguneatik egingo direla. Honez gain, Idearten egiten diren lanak, erronkak eta aurkezpenak ikusi ahal dituzu YouTubeko kanalean espezialitateka sailkatuta. Eta Instagrameko kontuan ere ia egunero argitaratzen dugu edukiren bat.